Arbitrajea funtsezkoa da kirol lehiaketak behar bezala gara daitezen, baina haren funtzioa ez da hor bukatzen. Izan ere, funtsezkoa da lehiatzen ari diren adingabe kirolarien segurtasunerako ere. Horri esker, kirolariek ingurune seguru eta positibo batean jokatuko dute txapelketa. Arbitroen taldeari prestakuntza egokia eman behar zaio, ardatz hartuta adingabeko kirolariei tratu ona ematea. Prestakuntza horri esker, partidan tentsiouneak edo indarkeria egoerak gertatzen direnean, nola jokatu jakinen dute. Gutxieneko errespetu baldintzak betetzen ez direnean edo hitzezko indarkeria egoeretan, irainak, mehatxuak, komentario sexistak edo arrazistak, arbitroak partida geldiarazi beharko du, eta zelaiko edo kantxako ordezkariari jakinarazi behar dio, edo lehiaketaren arduradunari. Egoerak bere horretan jarraituz gero, partida bertan behera utziko beharko litzateke. Nolanahi ere, arbitroen taldeak jakin beharra du zer protokolo ezarria duen dagokion federazioak lehiaketetan ahozko erasoak gertatzen direnerako, eta hura aplikatu beharko du. Kirol federazio bakoitzak berariazko arbitraje araudi bat izan beharko luke adingabeen lehiaketak arautzeko, eta joko garbia, berdintasunezko parte hartzea eta alderdi ludikoa sustatzeko. Araudia aplikatzerakoan, arbitratzeko irizpidea izan beharko litzateke asertiboa eta hezigarria izatea. Gainera, nolabait saritu beharko lirateke lehiaketan zehar ikusitako kirol jokabide miresgarriak. Funtsezkoa da jokalarien entrenamenduetan arbitratzeko prestakuntza sartzea. Arbitroen taldearekin empatizatzeko eta haien lanaren zailtasuna aitortzeko modurik eraginkorrena da. Ikusleek lagundu egin behar diete arbitroei, eta haiekin elkarlanean ari. Baina batzuetan hori ez da horrela izaten, eta arbitroak ez dituzte errespetuz tratatzen. Ez dugu ahaztu behar, askotan, arbitroen taldean adingabe hasiberriak ere egoten direla eta, beraz, babes berezia behar dutela. Arreta berezia jarri behar da arbitroa adingabea denean. Dagokion federazioak, entrenatzaileek eta ikusleek babes berezia eskaini behar diote. Ez dugu ahaztu behar, gainera, arbitroa adingabea denean eta indarkeriazko egoerak gertatzen direnean, jarduketa protokoloaren eta 8/2021 lege organikoaren babespean egonen dela ura ere. Horrela, ingurune seguru bat sortuko dugu. Arbitroen taldea eta kirolari adingabeak aske eta seguru senti daitezen. Uneren batean abusu motaren bat agertzen bada arbitroaren aurka, adingabearen babeserako ordezkariari jakinarazi beharko zaio. Gogoan izan arbitroak ere funtsezko rola betetzen duela kirolean adingabeentzako ingurune segurua sortzeko.